Bizkaiko iso gara garnotegira joanen gara gaurkoan, sorioneku izeneko 3500 gara garno botila egin dituzte, bertan izan da Jurre Bidegain lankidea. Arratsalde honek usentzuleok eta Senperen jarraituko dugu, baina kasu hontan politikara salto egin ez izan ere udala hauteskundeak errepikatuko dira datorren hilean, egungo zapezaren gehiengotik hautetsi gehienak joate erabaki ostean eta oposizioko kideak ere dimisioa eman ostean. H berri izeneko zerrenda aurkeztu berri dute eta Gillon Fobo argazkilariaren erakusketa ere erakutsiko dizuegu gure saioan. Iparaldera iristen hasi ziren etorkinen harrera ziurtatzeko 2018an pausa zentroa ireki zuten Baionan eta gertatutakoaren lekuko izan zen Fobo. Atalanten dugu ikusgai erakusketa hau. Asteragoaz. Senperen H berri zerrenda aurkeztu dute utxailean errepikatuko diren udal hauteskundeetarako. Izan ere, Dominik Idiarte egungo auzapezaren gehiengoko 19 hautetsi joan ziren eta oposizioko hautetsi guztiek dimititu egin zuten ostean. Ondorioz, udalbatzaren eren bat utxik geratu ostean, legez behartuta daude hauteskundeak errepikatzera. Auzapezari leporatzen diote egoeraren errua hautetsiak ez zaintzat hartzea eta dosierrak ez partekatzea leporatuz. H berri taldeak dio, funtzionatzeko manera eta finantziazioa xekatzeko moldea aldatu nahi dutela, Senpereren etorkizunerako ezinbestekoa dela erran. Ez gira uartu onfitea onditzen ari zela. Eta bada ahloa ainitzetan, eskola mailan, kirol mailan, edo zoin gauzetan, gusen ditzen dugu gibelapen pixka bat bat dugula. Behar dugula zinez, proiektu bat lehenik aurkeztu, eta proiektu hori balimada untsa aipatia jadanik autetxeen artean eta jendetzaren artean ere, pentsatzen dugu ez dela zalantzan ezagiko mandatu batetik besterat. Eta guk hori dugu proposatu nahi Senpertarreri. Etiketari gabeko taldea dela azpimarratu dute eta gehiengoaren taldean zuden 10 kidek osatzen dute besteak beste. Guztira 29 dira, 15 gizon eta 14 emazte. Ordion pentsatu dugu desmartxa hori bergi nuela pizkat gehiago jokatu eta presentatu Senpertarreri. Eta hortako abiatu gira desmartxa hortan. Eta jada Senpere bai bezala ez gira aurkeztuko, baina ez da Genatzeake importantzia ongiena da ze proiektu emaiten dugun eta eskaintzen dugun Senpertarreri. Senpertar guztien zerbitzuko ariko direla promestu dute hauteskundeak iritsi bitartean, bilkura publikoak eginen dituzte euren programa ezagutarazteko. Sorioneku garagardoa ekoizten hasi dira Senpereko iso garagarnotegian. Iragan berri diren egu berrietarako 3500 boteila ekoiztu dituzte marka honen pean. Sorioneku garagardoa da isoren garagardo azkajena. Usaien egiten ditugu garagardoak pixkat apalak, alkola apalaikin. Eta hor da garagardo bat 7 gradotan. Neguko garagardo azkar bat. Eta egin dugu garagardo bat xabore, pixkat biskot xaborekin, egu behiko xaborekin. Eta da garagardo aski azkar bat. Iso garagarnotegiak salduko duen botella bakoitzeko 10 zentimo emango dizkio zehaskari Senperen maiatzean antolatuko duen herri urratsentzat. Anaia eta ani Senperekoa gira eta herri urrats da zerbait biziki importantea. Eta urtero joeten gira susten gertzeko, euskararen alde. Eta egiazki bada giro euskalduna eta denak euskaldunak gira. Beraz, importantea zen hori egitea. Gure produkzioa erabili sustengatzeko manera batez, forma batez, euskara eta euskal kultura ere. Euskara geroz eta presenteagoa izateko iso eta egiazki garagarnotegian, astero euskara kurtsoak antolatzen dituzte. Astezken guziz, Xabi Kastorenek diten da hemen gure bulegoetan kurtsoak emaiteko eta pixkanaka euskara bilaka dadin gure arteko hizkuntza erabiltzen duguna egunero gure enpresan. Orain arte Euskal Herri osoko eskaerak jaso ditu garagardo berri honek eta iparraldeko denda askotan aurki daiteke. Gure
webgunean erosten alda, baina ala ere ipagaldeko dendak saltzen dute Baionan, Azkainen, Senperen, ta Miaritzen, ta ere Maule, Euskal Herri osoan badira dendak eta han saltzen dute. Azaroan aurkikuntza egin denez geroztik edariak, jantziak eta jostailuak Sorioneku markarekin erregistratzeko eskaerak jaso ditu Espainiar Estatuko patente eta marken bulegoak. Ixogaragarnotegiaren kasuan, ez dugu nahi izen hori eta hitz hori erabili dirua egiteko, ez da hori gure helburua. Gure helburua da Garagardo edizio bat ateratu, sustengatzeko euskara, eta ez erabili hitz hori sosa egiteko, ez zen hori gure idea. Hasiera batean Sorioneku Garagarnoa soilek Guberrirako ekoiztea pentsatu bazuten ere, arrakasta ikusita urte osoan eskuragarri izatea pentsatzen ari dira Ixo Garagarnotegiaren arduradunak. Mediabaz, Gara eta Berriako argazkilaria da Gillon Fogo. Iparraldera iristen hasi ziren etorkinen harrera ziurtatzeko bere ateak ireki zituen Baionako Pausa Zentroak 2018 urte bukaeran. Eta garai horietan atxeden hartzeko gunean gertatutakoaz lekuko izan zen euskara ikasten ari den Baionako argazkilaria. Bere begien parean ikusitakoarekin pausa erakusketa osatu du. Argazki hauek hartu nituen 2019an, lanean, bai. Nintzen prentsan eta voilà, joan den urte Toulouseko unibertsitatearekin erakusketa antolatu dugu. Eta gero Atalantekin mintzatu dugu eta ba, hemen egiteko. 12 argazkiz osaturiko erakusketa da, naiz eta argazki asko kanpo utzi behar izan dituen. Baina asko egin ditut, baina ezin dut denia errakutsen zen eta aurpegiak ikusten dira, dakizu. Eta zaila da etorkinentzat bere segurtasuna. Batez ere etorkinen egoera islatuna izan du erakusketa ederronen bidez. Bere Afrikatik bidaia infernu bat da, bere historiak afosak dira. Eta batez ere Bolondresaren lana, zenta elkarten lana oso asko handia da, eta voilà, batez ere elkarten lana. Zenta bon, ni justu errakusten dut, baina lana egiazko da etorkinen lana, eta aterbea, eta diakite ere. Gaur bertan erakusketa estreinatuko dute Baionako Atalant zinemagelan. Luzon Fenu pelikula ondotik etorkinak eta etorkinen alde lan egiten dutena komentzeko sedea duen erakusketa zarituko dira. Gion Fogoren erakusketa urtarrilaren 24 arte ikusgai izanen da, ondotik. Ez dakit agian erakusketa hau Euskal Herriko beste herrietan erakutsi ahalko dut. Zakit, ikusiko, barnekaldean agian, edo egualdean, zakigu. Etorkinek iparraldera iristen segituko dutela uste du argazkilariak, eta argazkien bidez horien bidelagun izaten jarraitu nahiko luke Gillon Fogok. Ikusentzuleok Gillon Fogoren pausa erakusketaren argazkiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!